Hotza eta lurteak Euskadira heldu dira eta behintzat asteburura arte gurekin izango dira. Temperaturek behera egin dute, batez ere Araban, eta horrela jarraituko du urrengo egunetan, beraz, azken orduotan ikusitako irudiak errepikatuko dira. Adibidez, kostaldean jausitako elurra edo hiriburuetan aurkitutako temperatura basuak. Ostiralean egunaren lehen partean prezipitazio txikia egingo du noizbeinka sarriago kantauri isurialdearen mendebaldean. Elur kota itsas mailan egongo da. Larun batean, goizaldean, zerua partez odeitua egongo da. Goizean odeiak ugaritu egingo dira eta prezipitazio txikia egingo du noizbeika ertaina kantauri isurialdean sarriago egunaren bigarren partean. Elur kota itsas mailan egongo da eguerdian. Iragarpen honekin kalera ezateratzea hobe izango da istripurik ez izateko.